Grabatzen ari garen unean gaueko 8:00 28 minutu igaro diren honetan, Altuna eta Rezusta dira urtengo Gasteizko Andre Mari Zuria torneoko txapeldunak, eurak ziren favorito txapelketa hasieratik eta pronostikoak bete egin dituzte Artola eta Imazi finalean 22-13 irabazi ostean. Gasteizko Andre Mari Zuria torneoa astelenean hasi zen, bertan Artolak eta Imazek hain zuzen ere 22-11 irabazi zieten Laso eta Albisuri, berez etzen Ander Imaz jokatzekoa, aurkezpen egunean Jon Mari Ezkurrena izan baitzen, baina bezperan igandean eskuak txikituta amaitu zuen Berriozarko atzelariak eta horren ondorioz Ander Imazek jokatu du aurtengo txapelketa. Altunak eta Rezustak berriz, hauek bikote titularra ziren, Zabala eta Martijari irabazi zieten asteartean 22-15 emaitzarekin eta honen bestez gaur, bi bikote horiek elkarren aurka aritu dira final handi honetan. Hasieratik ikusi da Ander Imaz ez zegoela eroso kantxan, eta hori norgehiagokan zehar oso garrantzitsua izan da. Iñaki Artolak ere hasieran ez du inongo protagonismorik eduki eta Jokin Altuna izan da partidako izar nagusia. Lehen unetik abagune guztiak bikain baliatu ditu, aukera zuenean pilota bikain mugitu du, defentsan ere ikeragarri aritu da, eta naiz eta Beñat Rezusta gozaka itzantxean edo ibili, hala ere oso partida serioa jokatu du Bergararrak atzeko kuadro horietan, ez du ia pilotarik galdu, eta hortxe egon da gako nagusia zalantzari gabe. 12-6 aurreratu dira Altuna eta Rezusta, eta egia da hori nahiko albiste positiboa zela Artola eta Imazentzat. Zergatik, naiz eta 6 tanturen aldearekin galtzen joan, lehenengo zatian oso kamuts eta erraztasun handiak emanez ibili direlako. Batez ere Ander Imaz esan dugu, kantxania ezin kokatu zibili da, normalean galtzen ez dituen pilota ugari galdu ditu, eta hau uda sasoi honetan normala izan ohi da, pilotariek beti ez dituzte egun onak edukitzen, beti ez dira goi mailan aritzen, eta egia da Ander Imazek oso uda ona daramala, Mastersean jokatu dituen norgehiagoketan oso ongi ikusi dugu, berme handiarekin, 3. kuadroan pilota izan duenean bizi mugitzen, atzelariak asko bortxatzen, baina gaurkoan ez du alakorik lortu, eta bigarren zatian egia da gauzak aldatu egin direla. Batez ere, Iñaki Artolak protagonismo gehiago izan duelako. Aurrean hartzen zituen pilota dezente amaitu egiten zituen, baina esan dugu, Jokin Altunaren defentsa gaurkoan apartekoa izan da, erasoan ere bikain ibili da mezketarra, baina batez ere defentsan ere oso ongi ibili da, Artola saiatu da behartzen, pilota mugitzen, ongi mugitu du, baina alako bikote irabazteko zerbait gehiago egin behar da. Hor, 14 eta 10 aurreratu dira, Ander Imazek ere bigarren zatian hobekuntza handia egin du lehen zatiarekin alderatuta, baina hor ikusi dugu batez ere Iñaki Artolak pilota oso ongi mugitu du, tantoak amaitu ditu, baina ez nahikoa eta asko kostatzen zitzaien, eta gero beste tantu bat egin dute, 15 eta 10 izan dena, eta hortikan aurrera da erabat morala jaitsi zaie Artola eta Imazi da ez dute inongo aukerarik, edo behintzat euren buruetan aukera oso gutxi zeuden, nik uste partida aurrera ateratzeko, komunikazio faltak ere izan dituzte, eta behira bi hauek elkar baino hobeto elkar ezagutzen duenik gutxi izango dira, baina horixe gertatu zaie, komunikazio falta asko, akas batzuk, gero Imazek ere pilota batzuk galdu ditu, eta bazirudienean erregulartasun pixka bat hartzen ari zirela, horixe, 18 eta 10 joan zaizkie, eta hortikan aurrera Jaun eta Jabe izan dira Altuna eta Rezusta. Gainera esango nuke Beñat Rezustak bigarren zatian gorakada egin duela, pilotak tarteko askoz ere gehiago hasi da atzeratzen, arrotzen, eta naiz eta Iñakik aurrean abagune gehiago izan dituen, abagune garbiak ere askotan ez dizkio utzi, eta partida ona jokatu du Artolak, baina Rezustak ere bigarren zatian partida oso ona jokatu du, eta azkenerako 22 eta 13 beste txapel bat
Gasteizko torneo honetan Jokin Altunarentzat, Beñatentzat lehenengoa izan da, aurretik finalen bat edo beste jokatua bazen, eta benetan txapel garrantzitsua Jokin Altunak momentuz hiriburuetan jokatu diren bi finaletatik edo hiru finaletatik hirurak irabazi ditu, Lauterdiko San Fermin torneoa, Binakako San Fermin torneoa eta orain Amazuriaren torneoa, Donostian eta Bilbon ere izango da, beraz ikusiko duea hiriburuetako txapel guztiak bereganatzeko gai den amezketako azeria. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izan duzue, bitartean on izan, agur.